Jone, kaixo, Kaixo, egunon. Bueno, ba, hementxe gaude, Gogasteiz kultura proiektutik hilero egiten dugun elkarrizketa horietako batean, gaur Jone zurekin hasten dugu gainera urtea. urte Osea, berri que, on. ez bai, ez dakit oraindik esan daitekena da, ez? Baina, bueno, nik uste baietz, ez? Urte berri on. Eta gaur ofizialki munduak berreskuratu egiten du bere martxa, bere ritmoa, ez? Orain arte egon gara hor gabonetan murgilduta. Eta, bueno, bakarrik gogoraraztearren, elkarrizketa hauek egiten ditugu hilero, Gasteizko sortzaile gazteekin. Orduan, bueno, gaur arte eszenikoetan murgilduko gara, Jone Bengoarekin, esan dugun moduan, bera sortzaile eszenikoa da, eta, bueno, Jone, ba, zure ibilbideari buruz, hitz egingo dugu rengo minututan. Lehenik eta behin eskerrik asko, gonbidapenari baietz esateagatik, eta Jone, galdetu nahi nizun, nola da zure gaur hasten ari garen dela berriro erritmoa, nola da zure egunerokotasuna? Hau da, Jone Bengoaren aste normal bat, nola da? Ba, eske sortzailea izateaz gain ere antzerki irakaslea naiz, nik antzerki fisikoa irakasten dut taen, orduan gaur erritmoa hasten da klaseak prestatzen, asteko klaseak, eta pixka eta ber, zelan ekiten diogun hiruhilabete berri honi eta urte berri honi ere. Orduan, ba, gaur izan da prestaketa lana. Bueno, osea que irakaslearen erritmoa badaukazu ere, ez? Bai, Gorputzean sartuta. ja, Vale. markatzen dut nire rutina, egia esan. Bueno, gero hitz egingo dugu honi buruz ere, bueno, ba, klaseak ematearen lana, ba, lan garrantzitsua da eta potentea ere bai. Baina, hasiera honetan, jakin nahiko nuke, zu orain Gasteizen zaude, baina ez zara beti egon hemen, ere Ese. kanpoan egon zara. Zergatik, gero hitz egingo dugu garai horri buruz, kanpoan egon zinen garai horri buruz, baina zergatik Gasteizera bueltatu? Ba, bueno, azkenean, hainbeste urte kanpoan egon ostean, ba, etxeak tiratzen zaituelako ere pixka batez, eta ere neuk nituen gogoak, ba, pixka temengo, ba, antzerki panoraman murgiltzeko, hurbilago ezagutzeko, eta urrunetik ikusten hasi nintzen, jo, ba, Gasteizen ari zela sortzen ere, eta ba, zegoela, ez, ba, kriston mugimendu eszeniko interesantea, eta horren parte izateko gogoak ere tiratzen ninduen pixka etxera bueltatzeko. Eta azkenean ere, ba, hiri handietan, ba, bizitza beste ritmo batek dauka, prekarietatea ere asko handiagoa da, eta dena da zailago, ez? Osea, lan handia eskatzen du bizitzeak bakarrik. Orduan, bai, erabaki nuen etxera bueltatzeko gogoak nituela, bertako panoraman pixkat murgiltzeko, eta Eta nola da hemen. murgiltze hori? Hau da, kanpoan ematen dituzu urte batzuk eta bueltatzen zara. Nundik hasi sektorearekin harremanetan egoteko, lana egiteko, zeintzuk dira hor pausoak edo? Claro, o sea, es que ni oso gazte joan nintzen, eta oso gazte itzuli nintzen ere etxera. Orduan zen como mundu bat, ba, neukan adinaren gatik, ba, oraindik niretzat, ba, esploratzek ez egoela asko, ez? Orduan, nik egin nuen asisten, ba, pixkat bilatzen, aber, ni joan aurretik existitzen ez ziren, eta orain bat zeuden, ba, pixkat igualare, eto pixkat alternatiboagoak, edo gauza txiki eta interesgarriagoak, eta orduan, izan zen, deskubritu nuenean baratzaretoa, eta euren laborategi marabillosoa, eta beraiei esker, eta beraiekin ikasi, eta elkarlanean egoteagatik, ba, hasi nintzen pixkat, ba, hemengo antzerki mundua gehiago ezagutzen, eta bertan murgiltzen. Vale, Lince laborategiari buruz Bai. ari gara. Hori. Eta Madrilen egon zinen, ezta? Ikasten, kontatu pixka bat, egon zinen Mar Navarroren Bai. eskolan, Hori da. replikan ere bai. Zer nolako espazioak dira hauek eta zer nolako formakuntza ematen dute? Ba, bueno, ni joan nintzen Gasteiztik ja zuzenean Mar Navarro eskolara, hemendik ja gomendioa jasota, eta orduan neukan bastante argi ara nahi nuela joan. Eta Mar Navarron batez ere egiten den lana da, bueno, lekok pedagogian oinarritutako eskola bat da,
dela, bueno, zela frantses pedagogo bat, eta bertan lantzen da batez ere antzerki gestuala, eta antzerki fisikoa. Orduan, lehenengo bi urteak izan ziren superinteresgarriak eta oso oso gaineroak, ze asko asko lan egiten den eskola bat da, egia esan. Osea, dauka exigentzia maila potentea, baina implikazioari lotuta, ez? Osea, zuk gehiago eta gehiago implikatu, gero eta gehiago ikasten duzu. Eta ondoren joan nintzen replikara, ba, pixkat igual testuaren lanketa hori ez nuelako hainbeste garatu lehenengo bi urteetan, eta pixkat aprobetsatu nahian, ba, replikak ere eskaintzen zuen beste alderdi hori, zela como antzerki fisikoa alde batera utzi gabe, ze azkenean zen niri gustatzen zitzaidana, gestualtasuna, fisikotasuna, mugimendua, baina pixkat ere ba, beste alderdi testual hori kompletatzeko edo aberasteko nahiarekin hasi nintzen ere replikako ikasketetan. Zenbat urte egin zenituen guztira formakuntza horietan? Bale, lehenengo Mar Navarro zirela bi urte, eta gero replikan beste bi eman nituen. Eta Bertan, hori, ba, bai, bai, barkatu. barkatu. Ez bukatu, bukatu, nahi baduzu. Ez nahi nuen gero ere beti ere, ba, formakuntzetan zauden bitartean, bueno, Mar Navarronez astirik ez nuelako, baina ba, beste igual intensibo batzuk hartzen, edo pixkat ba, beste formakuntza txiki batzuekin garatzen, osea, kompletatzen pixkat, ba, hori formakuntza. Gero Ukumbi konpainia ere sortu zenuen beste lagunekin batera. Hau paraleloki gertatzen da formakuntza horiek egiten ari zarenean edo geroago. Hau izan zen behin Mar Navarro bukatuta, eta bai replikan nengoen bitartean hasi ginela ja ba, konpainia sortzeko ba, lanean. Bueno, ez zen izan lehenengo konpainia, lehenengo izan zen sorkuntza bat, eta ja sorkuntza horren harira erabaki genuen ba, konpainia sortzea, eta hori ba, lan hori ba, errezteko, ez? Osea, como bira hori, ja tema fakturazio, ez da itzer, baina lehenengo izan zen sorkuntza, eta sorkuntzatik abiatuta konpainia behin Mar Navarro amaitu genuela. Ziren Mar Navarroko kideak, besteak ere, orduan behin amaituta erabaki genuen hori, nahi genuela konpainia bat sortu, eta pieza horrekin lanean jarraitzea. Konpainia horretan edo konpainia hori sortu zenutenean sartu zineten pixkat kudeaketa kulturalaren munduan, ez? Eh? Da beste gaia. Beste bai protokoloa gainera, burokrazia, papeleo, bai, distribuzio hori ja da, como sorkuntzaren alderdi eskutuena eta igual lan gehien ere eskatzen duena. Jone, zineten gazteak, sortzaile gazteak, konpainia horretan, zer Bai. izan zen esperientzia horretatik, bueno, ba, aberasgarriena zuretzat, eta zer da horrelako proiektu bat martxan jartzen denean, gauzarik zailena eta aurrera egiteko, bueno, ba, oztoporik importanteenak, ez? Osa, ba, da, ikasketa anitza, ez? Alde batetik hori, ba, igual, bai, gure konpainiako kide bat, justo zeukan familia oso bat artista, eta hori erreztu gintuen, pixkat burokrazia parte hori, ze aholkularitza potentea jaso genuen, ez? Como papeleo ba egiterako momentuan, baina aurrera izan zen ikasketa totxoa, ze gauza asko egin behar dituzu ez dituzunak inoiz entzun, osea, ni gutxienez ez nituenak entzun da, ez? Osea, el 036, ez dakit zer, osea, formularioekin hasten zara, eta da lokura bat. Eta gero ere, como autokudeak eta lan hori. Azkenean Madril bezalako hiri batean, zuzara konpainia hasi berri bat, ez daukazu iztenik, ez zaitu inor ezagutzen, orduan, como ezagutzera emateko lan hori, da kriston lana. Eta kostatzen da pila bat. Osea, da como pixkanaka, sala txikiekin hitz egiten, zirkuito alternatiboekin, eta da pausoz pauso lan egiten zoazen gauza bat, baina kostatzen dela asko. Ze azkenean hori ez daukazu izenik. Eta Madrilen ba, proposamenak dira, osea, Gasteizen baldin badaude ja proposamen pila bat, imaginatu Madril bezalako hiri batean, ez? Osea, zoazu komuna hormigita eta ber nork nahi zaituen kontratatu, nork nahi duen jarri konfiantza zugan, baina, bueno, pixkanaka joan ginen zerbait egiten. Zer gertatu zen proiektu horrekin, Ukumbi konpainia horrekin? Ba, azkenean, ba, bizitza gertatu zen. Osea, ni Gasteizera bueltatu nintzen, beste kide bat joan zen Granada bizitzera, beste kide bat aita izan zen, orduan urrunetik mantentzeko konpainia eta, osea, behar eskatzen zuen lana, ba, bakoitza punta batean bizita, eta gure bizitzako, ba,
ba, rutinagatik eta ba, egin zitzaigun casi imposible como mantentzea konpainia eta lan hori. Orduan erabaki genuen, ba, ibilbidea horraino izango zela eta... Está bueno, intenso eta Hori polita, o sea que nahikoa, ¿eh? Bueno, da. Jone, gero Gasteizera bueltatzen zara eta esan diguzun moduan ba baratzan garatzen den laborategi honetan parte hartzeko aukera daukazu eta hainbat lan ezberdinetan ere parte hartzen duzu. Parasite kolektiboarekin lotuta daudenak, ¿es? La balsa de la medusa, ibili ganbaran, errota biraka, bueno, hainbat lan. Lan hoietatik, zein izan zen zuretzat, ez dakit, esanguratsuena edo bereziena? Jo, es que hain ezberdinak izan dira euren artean ere prozesuak eta guzti. La balsa de la medusa izan zen, ba, laborategian bertan sortutako elkarlana. Niretzat izan zen igual da berezia, lehenengoa izan zelako ere, eurek ezagutzeko eta aukera eman zidalako, eta uste dudalako ere egin genuela oso lan polita, osea, estetikoki polita, ez dakit, izan zen prozesu intensoa, ze oso gauza bitxia atera zitzaigun, baina kriston prozesu polita. Eta gero, klaro, ibili ganbaran egindakoan ere, esa, lanketa ezberdina izan zen. Izan zen kale antzerkia, eureke parasait kolektiboak egindako investigazio batean oinarrituta, alde zaharreko historia pixkat berreskuratzen, orduan ere berezia da, ze Gasteizekin lotura handia dauka, ez? Eta pixkat iragan horrekin, iragan hori berreskuratzeko lana ere oso polita eta interesgarria iruditzen zaidalako, eta ere, osa hori oso berezia izan zen eta oso ezberdinaren niretzat, kale antzerkian igual ez nago hain ohituta, orduan ensaioak kalean egitearena, osa ez dakit izan zen prozesu super ederra, oso ederra. Eta hauek guztiak dira beste pertsonekin batera egindako lanak, baina heltzen da momentu bat nun zuk nahi duzu nire frogatu nola den bakarkako lana egitea, ez? Bai. Orduan kabia proiektuaren ordua heltzen da. 2021 batean okerrez banago aurkeztu zenuen zurrunbilo jaialdiaren baitan, ezta? Work in progress bat, oraindik ez zegoela guztiz bukatuta. Noiz hasi zinen kabia proiektuarekin? Ba, hasi nintzen pixkat bueltaka, ba, igual 2019, 2020an, eta 2020an izan zen, ez banago oker, eskatu nuenean gazte sortzaileak beka. Orduan, proiektu honekin irabazi nuen gazte sortzaileak beketako bat, eta horri esker, ba, ja, hasi nintzen, como serio-serio lanean, gazte sortzaileak bekari esker, ba, eskatu nien ere laguntza Marina Suarez eta Jana Guilani, eta beraiek izan ziren ere, ba, sortze prozesuan nire laguntzaile gidari eta zuzendari. Orduan, 2020an hasi nintzen berez lanean, osea, dokumentazio lan hori egiten, elkarrizketekin, izan zela pixkat zaila, ze justo pandemia garaian harrapatu ninduen, eta emakumeak helduak ziren, orduan beraiekin geratzeko batzuk ez duten ba, aurrez aurre geratu nahi, telefono, ez dakit zer, eta hori pixkat dokumentazio eta sorkuntza lana 2020an hasi zen beka jasostean. Eta ja, 2021 batean aurkeztu genuen work in progressa, que azkenean izan zen nahiko amaituta zegoen lan bat, gero bueltatxo bat eman diogu, baina sartu genion hor kainita eta atera zen nahiko rodao ere sorkuntza prozesua. Claro, orain 2024 lauean gaude ja, esan behar nuen 2023a, baina ja, bueno, egun batzuk ditugu ere, ez? Konfundetzeko. Eta oraindik ikuskizun honekin zaude biran, oraindik saioak egiten dituzu? Ba, bai. Osea, momentuz orain ez daukat ezer en plan iragartzeko, baina asmoa da pixkat gehiago jarraitzea kabiarekin, posible baldin bada, eta ateratzen badira gauzatxoak, baina orain dela, osea, bi hilabete izan zen azken emanaldia egin nuena, eta uste dut oraindik izan dezakela ibilbidetxo bat pieza honek. Jone, eta nola egiten duzu distribuzio lan hau? Hau da, Ai, ama. bai, claro, ze gauza bat da, ez, sorkuntza prozesuei buruz gehiago hitz egiten dugu normalean, Bai. gero hitz egingo dugu ere honi buruz, baino, claro, gero lanak kaleratu behar dira,
eta hori beste lan importantea da, ez? Zu nola egin duzu orain arte? Ba, emailak, telefonoa, ahoz ahozkoa ere, azkenean oso ondo funtzionatu dit, ba, norbaitek ikusi izana eta pentsatzea lan interesgarria zela, eta orduan beste norbaiti eskaintzea, eta orduan horri esker, edo kontaktuen bitartez, ari dira bilatzen pieza labur bat gai honi buruz bidali, eta abisatzen zaituzte, bidaltzen duzu emaila, deitzen duzu, ea jaso duten, eta ensaio erroz, askotan email asko bidaltzen dituzu eta erantzun gutxi jaso, baina bueno, ba, hor pixkanaka txapa ematen. Vale. Jone, eta nola aldatu da obra, claro, obra organismo bizi bat da, ez? Osea, gertatzen den egun bakoitzean ezberdina da, eta suposatzen dut 2021 garren urte horretatik orain arte, bueno, ba, lana nolabait transformatu dela, eta zu ere, hor zauden artista bezala, modu ezberdin batean bizitzen duzula lana, ez? No, nola izan da prozesu hori lanari? Ui, gaizki entzuten zaitu. Bai, uste dut moztu egin dela pitxin bat, Bai, orain bai. ondo, igual konekte egin du. Bai. Bai, galdetzen nizunea, nola izan den, bueno, ba, obrarekin elkar bizitza hori, ez? Bai. Ba, azkenean lana, ba, egiten zabazen enean, badoa ere bere denbora hartzen, ez? Osea, como denborak fijatzen dira, zuk badakizu no, osea, zure energia ere nola kudeatu obra bitartean ere ikasketa bat da, ez? Zure dakizu nora iritsi bertzaren energia altuago batekin, orduan nola aurreztu pixkat energia aurretik, eta bazoaz ikasten pixkat hori obraren ritmoa, berak markatzen dizula. Ere niretzat bada obra bat, ba, daukana komponente emozional handi bat niretzat. Orduan ere ostasun hori ez dut inoiz lortzen, ez? Batzutan esaten dela, jo, las hecho un montón de veces, eta igual ya ez duzula inbeste konektatzen emozionalki, edo egin alduzula como trampa, ez? En plan, ez daude hain hor, baina nire adibidez hori kostatzen zaitzen, niretzat bada como vinkulazio emozionala daukan lan bat, baina bai hori sentitzen zarela erosoago egiten zoazen enean, ze zoaz ikusten hori zein da erritmoa, osea, eta pixkat doa dena bere forma hartzen eta egonkortzen doa lana. Osea, egia da, batzutan zaudela masatope beste batzuk baino, ze daude, ba, mila faktore, ze azkenean hori organismo biztia da, esan duzun bezala, eta momentuaren arabera, ba, egunaren arabera, ba, zaude masatope edo gutxiago, baina obrak badauka ja bere izaera bera, eta obrak ere sostengatzen zaituzu askotan. 60. hamarkadan emandako fenomeno migratorioari buruzko istorioa da. Eta, claro, esaten zenuen, niretzat emozionala da, ez? Nirekin badauka zerikusi handia, ze zure familia den istoriotik, ez? Abiatutako bueno, ba, dramaturgia da. Hori da. Nola da ikerketa prozesua egitea zure familian bertan obra eszeniko bat sortzeko? Ba, izan zen polita, ez? Osea, hau ateratzen obran bertan ere esaten dut, ba, hori gabonetako sobremesa hoietako batean hasi zirela, ba, anekdotak eta historia kontatzen, eta esan nuen, jo, ni honi buruz ere gehiago jakin nahi dut, eta nire izaba bezalako emakume pila bat egon behar dira hiri honetan, ez? Orduan planteatu nien, eta beraiek hasieran oso, pues, ay, hija, ¿yo qué te voy a contar? Si yo no he hecho nada interesante en la vida, si yo no sé qué, ¿no? O sea, kostatzen zen pixka bat, como, beraiei gauzak informazio hori pixka ateratzea, ze beraien zate zeukan como garrantzi bat, edo ez zuten uste, igual beraiek kontatzeko zeukatena interesgarria izan zitekenik. Orduan zen como, no, pues si esto, pero cuéntame un poco más, pero dame algún detalle. Ay, hija, pero, o sea, es, o sea, eta beste emakumeekin ere berdina gertatzen zaiti. Y sí, seguro que quieres hablar conmigo, si yo qué te voy a contar. Eta hori igual da, como gehien entzun dudan esaldia. Eta ere, o sea, balio izan zitzaidan, pixkat gehiago ezagutzeko ban ere familiaren historioa. Ze askotan zuk dakizu, bai, etorri zirela lanera, baina igual ez dakizu ere, ba, prozesu horrek igual nola eragin duen zure familiaren izaeran, edo igual ikasten duzu ere ulertzen gauza batzuk hobeto, eta niretzat ere, osea, badauka balore familiar pertsonal bat, gero ja obrarako ez dudana erabili, baina bai
niretzat izan dela ea, importantea, ba, pixkat hori nire familiaren historioan indagatzeko eta pixkat ezagutza hori garatzen joateko ere. Familia horretan, Jone, 82an jaiotzen zara zu, ezta? Hori da. Nola da zure haurtzaroan artearekin duzun harremana? Ni txikitatik egin izan dut antzerkia, osea, amak apuntatu ninduen 5 urtekin ja eta era, en plan, neska hau da lotxatia pixkat eta gainera, como, hazi gu, kreatibak ideaz tiene, eta esan zuen, ba, antzerkira sartuko dut, 2x1. Eta orduan, momentu horretan ja, hasi nintzen antzerkiarekin eta ez dut inoiz utzi izan. Orduan, haurtzaro osoan zehar, ni joaten nintzen antzerki klaseetara, egiten nituen nire antzerkiak kurtso bukaeran, orduan ja ere, hasten zara pixkat estenatoki batean egotea zer den ikasten, eta beti da nik, oza, gustatu izan zait pila bat, ba hori antzerkia, irakurtzea, idaztea, eta beti izan dut, como artearekin lotura hori oso txikitatik. Osea, ez dakit ziera inerente edo zer, baina bai, txikitatik harreman hori garatu izan dut. Taen ikasi zenuen hortzaik daukan espazioan ere bai. Bai. Bai, nigo nintzen. Ba, bueno, Bai, bai, bota. bai. Ez, ez, ez. Ba, justu azken Madrilera joan eta aurretik azken urtea hortzain egin nuen, bai, zeia, eta nahi nuen joan egun gehiago, baina ez nintzen adin nagusikoa, orduan egun bat astean labur geratzen zitzaidan, eta erabaki nuen, ba, beste leku bat bilatzea, ba, egunero joan alizateko, eta pixkat gehiago, ba, antzerkian ibiltzeko egunero. Lehen hitz egin dugu Madrilen izandako esperientziei buruz, Mar Navarroren, baina nola diren importanteak ere gure testu inguruan dauden eskola eta espazio hauek, ezta? Bai. Eta batez ere, osea, niri como espazio horiek izatea Gasteizen eta horiekin harreman dual izatea bai haurtzaroan bain erabetasunean, ba, aukera eman zidan ere oso gaztetatik jakiteko zer nahi nuen egin eta esperientzia hori probatzeko, ez? Osea, como ezagutzea zer den honetan formatzea, ezagutzea gaztetatik zer den antzerkia, zer diren arte eszenikoak, ze da pixkat esperientzia bat izan aurretik erabakitzera eraman ninduena ere ni honetan profesionala izan nuela eta formakuntza serio bat izan nahi nuela honetan. Orduan, lehenengo esperientzia horiek nik uste dut jende gazte pila bat hurbiltzen dutela arte eszenikoetara. Modu baten ala beste, naiz eta gero ez profesionalki dedikatu honetara ez, baina bai, ere nik uste dut importantea dela gaztetasunari helaraztea, antzerkiarengatik pasio edo nahi bat, gutxienez espektadore bihurtu ahal izateko edo baloratu ahal izateko artea eta antzerkia heldua zarenean eta hori ezagutu ahal izateko eskola hauek niretzat dira fundamental existitzea. Elkarrizketa hasi dugunean esaten zenuen, bueno, ba, astea hasten duzula irakaslearen erritmoarekin, zezu bazara, antzerki irakaslea. Nola prestatu zenuen zure burua artista sortzaile izatetik irakaslea izaten pasatzera, ez? Eta, ibilbide hori ze gauza ezberdina da, ez? Bai Bai. sortzailea izan, baino eta pedagogia nola egin, ez? Eta beste ariketa mota bat da. Nola bizi zenuen naturalki ateatzen zitzaizun zuri, ala? Ni hasi nintzen, bueno, egiten ikasi izan dut azkenean, ez, irakasten. Hasi nintzen lehenengo umeekin, osea jarraitzen dut egun ere umeei klase ematen, baina hasieran ba begira lestarela ez tal, ba eskola batean behar dute antzerki estraskolarra emateko irakasle bat. Eta hor pixkanaka hasten zara ba umeekin lanean, ez? Igual begirale izate horrengatik edo dana dalakoa. Ui, ama. Ez dakit, Jone erori zaigun, ni erori naiz zen. Dakit, hor zaudeten pertsonek, esan aldi da zuea, ni A ver. airean nagoen, Jone, a ver, ez, jazta, Bai. bale. Bai, Vale. ari nintzen eskatzen pistaren bat, a ber, biak erorita geunden, ala... Bale, irudia galdu eginda, bai, Eloisa, eskerrik asko. Berreskuratu dugu
Jone. Esaten zenuen, Joni, hor, hasi zinela, bueno, ba, pixkat, errore entxegu horretan, ez, Hori da. irakaslea izatea. Bai, probatzen, eta hemendik bai, hemendik ez, eta ba, igual zu konpartitu nahi duzun jakintza bat ikusten duzu modu batean ez dela ondo iristen ari, edo ez dela ondo ulertzen, orduan beste modu bat probatzen duzu, eta nik ere, osea, oso pesada naiz batzutan ikasleekin, baina hau ulertzen duzue, hau horrela no seke, ze, zerbait esateko daukazue, eta eskatzen diet ere feedback asko, en el sentido de nahi dut gauza ondo iristea, eta jendea ulertzea zirari garen egiten, praktizitatetik ulertzea, baina ulertzea eta eroso sentitzea ere ikasten duten bitartean, ba, pixkat jakintza hori finkatu alizateko. Baina azkenean, osea, probatzen eta ikusten baduzu modu batean ez duzula lortzen zuk bilatzen ari zaren, como, ez dakit emaitza esan, porque emaitza ez dakit den hitz zuzena, baina bueno, erabiliko dut. Emaitza hori ba beste modu batean frogatzea eta pixkanaka joan saiatzen eta joan ikustenea zuk irakasteko daukazuna, ba ikasi nahi duen jende horri iristen zaion ala ez. Ez esateagatik. Orduan bai, ensaio error eta egitenik, osea, praktikatik ikasten. Ze Ustez. adineko ikasleak dituzu? Bo, denetarik. Osea, ditut pare bat talde 6-10, beste talde bat 11-14, beste talde bat 14-18, eta gero ja helduekin antzerki fisiko klaseak ematen ditut, bai hastapenean, bai ja eta eskaintzen den formakuntzan, helduentzako formakuntzan, urban, de todo. Jone, kultura, bueno, kezka, amankomuneko kezka bat dago, eta da heldu gazteei, ez? Eta, bueno, zuk zure klaseetan badituzu gazteak. Zein da Bai. zuretzat, o zer da zuretzat importantea kulturgintzatik egitea, hau da, programatzen duten eragile hoiek egitea, gazteak erakartzeko eta gazteak behar dituzten bueno, behar hoiei ba, atenditzeko, ez? Nolabait. Ba, ojalá izatea erantzuna, porque benetan erronka potentea da. Osea, nik uste importantea dela, ez dakit oso, nol, oso ondo nola, baina gazteei como iristaraztea antzerkia ere ba, aisialdi aukera bat dela, antzerkira joatea ez dela bede gauza aspergarri bat, ez dakit oso ondo zergatik, baina badago como lotura bat, antzerkia eta gauza igual klasiko edo helduentzako movida bat izan behar dela eta serio eta ez, orduan ere antzerkian oso ondo pasa dezakezula, konektatu dezakezula kontatzen diren istorioekin, barregin, negar, emozionatu, orduan ba ez dakit gaien kontu bat da, ba igual gazteei zuzendutako eskaintza handiago bat bilatzea, ez dakit oso ondo zein den estrategia, porque claro, ni adibidez ikasleekin, o sea, etortzen dira klasera, super ondo pasatzen dute, gustatzen zaie pila bat sortzea, ideiak garatzea, taularatzea, baina gero ez daukate antzerkira joateko ohiturarik. Ta esaten dute, no, eske es caro, no, eske solo va gente mayor, no, eske orduan ez dakit diren gaiak, ez dakit diren prezioak, ez dakit den igual ez daukatela ere ohitura hori garatuta eta ba, igual ez dakit den institutoetara gehiago hurbiltzea antzerkia edo espazio informaletan, beraiek normalean ba, erabiltzen dituzten espazio informaletara hurbildaraztea antzerkia, ez dakit oso ondo zer den, baina pixkat bere egunerokotasunean txertatzeko modu bat aurkitzea uste dut izango litzatekeela, beraientzat, ba, osea, beraiek aukera bezala ikusi alizateko, igual Bueno. eske batzutan aukera bezala ikusten, ez dakit. Bueno, ideia batzuk bota dituzu. Beste erronka bat orain mahai gaineratuko dut. Euskara, sorkuntza euskaraz. Zu hortan zaude, ere bai. Zer behar daude holan urgenteenak euskarazko sorkuntza babesteko eta bultzatzeko, ez? Bai. Joan, nik uste, osea, gero eta gehiago ere ari dela euskarazko sorkuntza hedatzen ez gure hirian, baina igual beti
lotura bat egiten da, bueno, beti ez, baina lotura bat igual egiten dela euskarazko sorkuntza beti espazio txiki edo alternatiboagoekin, ez? Ez dira hainbeste konpainia handiak, ba igual euskaraz printzipal batera doazenak, eta igual euskarazko sorkuntza ez dela ikusten hain gauza serio bat bezala, ez dakit. Beti dira, oza, dirila komo hori leku txikitxoak, ba, mostrenkan, baratzan, bo, gauza, eta gero bai, badaukazu arte drama, edo badon, eta printzipala betetzen dute gero datozenean, oza, ez dela, ez dagoela aukerarik, oza, oiturarik barkatu, edo ez daukala erantzun on bat euskarazko sorkuntzak, baina igual, oraindik falta dela, ba, pixkat espazio zentral horiek ere betetzea euskarazko sorkuntzarekin, eta hori ikusten. Gustaraztea dela gaztelaniazko sorkuntzan egiten den bezain lan serioa, eta badaukala ere publikoa, badaukala publiko handi bat, eta ere euskaraz nahi dugula kultura kontsumitu, eta nahi ditugulako euskarazko sorkuntzak ba, gehiago ikustea antzokietan, eta antzokiak betetzen azkenean, ze badaukate gero euskarazko egiten diren proposamen handiak badaukaten erantzun bat, eta ez dakit, ba Bueno, horrelako. a ver, Bai. fórmula magikorik ez dizut eskatzen, eh? A ver, Ez, badak. lo Izango da, banu. oso zaila da, bi astelena Yes. da, Bai. goiza, o sea que, bueno. Bai. Jone, klaseekin hasten zara berriro ere, Bai. baina sormenaren aldetik, bueno, komentatu dugu kabia antzeslanarekin oraindik zaudela bueno, ba, saioak egiten eta bar, baina zerbait daukazu esku artean sorkuntza berriren bat, prozeduren bat, Ba, proiektu nahia, txoren ez bat, dakit. nahia bai, beti. Orduan, orain nago bestekide batekin ere sortzen ba, elkarte berri bat, makur deituko da, oraindik burokrazia lanetan gaude, baina bai horretaz aparte, ba, badaukagu orain igaz aurkeztu genuen piezatxo labur bat, ere work in progress bat, eta hori luzatzeko nahiarekin, begiratzen pixkatxo bat ba, beka eta diru laguntzen kontua, eta ea lortzen dugun pixkat laguntza horrekin hasi ahal izateko, osea pixkat horri forma ematen eta luzatzen ea hasi gaitezken. Taz apartere daukagu da berri azidoa pieza, Gontzal Uribetan Egebararekin egiten dudana, eta horrekin ere mugitzen jarraitzeko asmoarekin, eta oraindik ez daukat oso argi, baina pixkat bueltaka agian beste bakarkako lan bat ateratzeko nahiarekin. A ber, baina oraindik ideien munduan dago hori behintzat. Bueno, Eta pixka ez da txo bat. gutxi, Jone, bai, erronka politak orain hasi berri dugun urte honetarako. Bueno, ba, mil esker minutu hauek gurekin pasatzeagatik, astelen honi, bueno, ba, argia jarri diozu, Jone, astea asteko. Eta, bueno, ba, erne egongo gara, adibiliko gara, aberse kontatzen diguzun ere zure sare sozialetan, eta bar. Eloisa, eskerrik asko, ze hor egon zara, gu laguntzen, arazo teknikoekin. Eta, Jone, ba, oso ondo jun dadila. Ba, berdin, mila esker eskaintzagatik eta gonbidapenagatik, plazer bat izan da. Bueno, bazaindu. Berdin, mila Venga, esker. agur guztioi, agur, agur. Agur.